Bastante lasaia daude, Bai, oso lasaia erle hauek. Hemen erregini badaun behiratu. Hemen tapatuta daun hau dana umia da. Hau, erlemandoa eta langileak. Erlemandoa hundi hoi. Eta langileak eta erregina euskaloa hemen. Ba, ongi daude. Umeak ondo iten nahi dira. Erregina ez teo ikusi baino arroltza egiten nahi da. Beraz, tapaten godu. Goxo. Hola! ¡Euskal Herria! ¡Ana, Jonathan Xavier! Ui, Jan! Xavier! Zer? Erleak! Oh! ¡Me caché por esta! ¡Guarde pedeño! Baina, Erlea, zirikatzen ez baduzu ez dizu kalterik egingo. egia, erlea zirikatzen ez baduzu ez dizu ziztatuko. Ez ziztadarik onura baizik. Amona Josepinak dio, erlea eskerrunekoa eta langilea dela. Bani behin, ziztatu ninduen ipurdian, Gainean eseri zinelako, zu nire gainean eseriko bazinan nik ere ziztatuko zintuzket. Nere kartelarik asegin ezkero, ez dago arriskurik. Erleak, ziztatzeko grina baino, lanerako grina hundigoa du, Abai, bani pasioan ikusten dituz beti lore gora eta bera. Pasiatzen ikusten dituzuenean, ez da beltza pasioan, lanean ari dira buru belarri. Oso lagun ona dira erleak eta loreak. Loreak erleari behar duen janari ematen dio, nektarra eta polena. Aizuta, erleak zer eskaintzen dio trukean? Erleak loreari ernaltzen laguntzen dio, eta gure sagarrondoak eta gerezi ondoak ez duteke bestela inbeste fruta emango haien laguntzari gabe. Me caché por esta! Eta zergatik eman behar dio loreak erleari bere negarra! Negarra ez porrotx, nektarra, estia egiteko behar du. Eztia, bai da beren elikagaia, eta nektarra eta polena beste gauza batzuk egiteko ere erabiltzen dituzte. Beren etxetxoak egiteko argizaria, adibidez, erreginari emateko janari berezia... Erregina? Hori ere baldute ba, erleek. Bai, erregeri gabeko erregina. Me caché por esta, baino nik uste nuen erle guztiak berdina zirela! Ez ba, gehienak langileak dira. Haiek etxeko lanak, ume txikiak zaindu, elikagaia eman erreginari, eta nektarra bildu eta horrelako lanak egiten dituzte. Bestea, erregina bat izaten da, erlauntza bakoitzean. Eta gero beste talde txiki bat izaten da erlemandoena. Hoiek, erregina ernaltzeko izaten dira. Aizuta, etengabeko lan horretan aritzen dira urte osoan? Negu partean lasai egoten dira. Baina orain, garai honetan udaberrian, 40 kilometro ere egiten dituzte, lorez lore. Pentsa, Amona Josepinak esan zidan, 5 gramu ezti egiteko 7.000 eta 200 lore bisitatzen dituztela. Me caché por esta! Hazen barato ya! Ez dira ez kontu makalak. Eta ez hori bakarrik, erlearen pozoia ere sendagai moduan erabiltzen dute. Bai, ba hemendik aurrera lasaiago zainduko ditu loreak. Uste dutek hemendik aurrera ez nautela existatuko. Ez ipurdian ez da sudur puntan ere. Zaila da hori, sudurrean ez zaituzte ziztatuko, gorri ez baitute ikusten. Dena, ultramore izpien bitartez ikusten dute dana uel kolorekoa. Erregina naiz! Horrelako dituzte, erleek begiak. Hori da, begi konposatua dituzte, begi elkartuak, begi batean milaka begitxo bailira bezala. Iragazkiaren zulatxoak begitxoak bailiran! Aizu ba, erleen inguruan hainbeste ikasi ondoren, Amonaren baserrian, erlauntza jarriko dugu. Hori da, arlazain izango gara! Baldakizue munduko loreen 182 erleek ernatzen dutela. Eta tximeletak eta xaguzarrak, haizeak urak beste zatitxo hori 120 hortan laguntzen dute.
Aizu, ba, erleek hain txiki izan da, amalurraren katean, lan oso garrantzitsua egiten dute, Zoazte erlezainen elkartera, eta han bilatuko dituzue erlauntza egiteko eta erlauntzarako tresnak. Ba, eskerrik asko, Xabier! Eskerrik asko, Jaun! Hau, paperi! Guazen! Guazen! Garate! Agur! Kaixo, hau erlezainen elkarte alda? Bai, Orduan zu Julian zara? bai, ni naiz Julian. Aizu, baguk pirritxetan poroz gara eta Amonako Zepinaren baserrian erlauntza jarri nahi dugu Eta erlearen inguruan gehiago jakin nahi genuke. Horixe nik azalduko dizuet erlea eta erlauntza zer diren. Aupa, Julian! Ba, guazen! Hemen horretan etxea eraiki, ez dia sortu, eta artegandik gurea zaindu. Erle mandoa, arra arroa, bete mesedez, janari zaoa, banoa egun pasa ligatzera temasa, udan kaixo bonbon, neguan hor konpon. Erregerik gabeko erregina, arrautzak errutea, nire zeregina. Erlea bizirik, bizia erletik, zer litzateke mundu hau, guk gaberik. Estigozoa! Erlea ikusten dezuten bezala, dauzka berak 6 hanka, buru ba, bularraldea, 4 hegal, eta zabelaldea eta estena. Eta gero mingaina luze bat. Mingaina luzea? Orduan berritxuga lata izango da, ezta? Ez, berak mingaina erabiltzen du, loreak dun netarra biltzeko, eta bularraldean dun biriketan poltsatxoan ekartzen du elikagailoa, eta atzeko hanketan ekartzen dute polena. Honela, gorputzean eta hankatan polena itxatxita loreak ernaltzen polinizatzen laguntzen du. Polililolilolilolilolizatzen? Ez ba, porrotx, polinizatzen. Hala da, hori da, erlearen funtziorik garrantzitsuena. Aizu, Julian eta erleak zenbat bizi dira? Erleak bizitzen dira udaberrian 55 egun. Erle mandoak 3 hilabete eta erreginak da gehiena bizitzen dena. 4 edo 5 urte. Bekatzi porreta! Ba, erleak hilabete tardi bizi badia, eta erregina bakarra badugu, berela bukatuko zezkigu erleak eta akau erlauntza! Ez, berak arrautza asko jartzen ditu. Zenbat erruten ditu, dozena bat margarita olioak bezala? Ez, 2000-2005 arrauts egunian jartzen ditu. Orduan hainbeste erlerekin, etxaigu estia bukatuko! Ez, kontuan eduki, erlauntza bakoitzean, 60-80 erle bizi dela. Lagunok, izan emango dugu elkartean oraintxe bertan. Bai oize, piditz! Estigozoa! Adi, arrotzak! Ai! Erleen aurrean larri, etxerruan korri eta korri! Ainoa, Euskal Herrian zenbat erlazen kala orain? Zue bilokin 1.600 bat. Eta erlauntzak? 30.000 gutxi gora bera. Ala! Hau parle, senyor! Ez dizko musuak berentzat! Musu! Thank you.